Rokodromoaren algoritmoa kenketarako erabiltzen dugun beste algoritmoetako bat da. Hau gorakako bidetikan dator. Hau da, hasiera baten, ikaslei esaten diegu 816 eskailera igo behar baldin baditut eta dagoeneko 578 igo baditut, jakin nahi dudana da zenbat eskailera falta zaizkidan oraindikan igotzeko. Hemendik esaten dugu 816 dela 578 gehi. Joango gara hurrengo 10ak eta hurrengo 100ak bilatzen. Gehi 2, 570, gehi 30, 600, gehi 200, 800, gehi 16, 816. 578 dira dagoeneko igo ditugun eskilarak, eta 248 izango da bilatzen dugun erantzuna. Beste bat. 682 ken 248. Esaten dugu 682 dela 248 gehi 42 gehi 300 gehi 82. 548ak dagoeneko igo ditugunak dira, 300 gehi 82 gehi 42, 224. Beste bat. 756 ken 311. Esaten dugu 756 dela 311 gehi 79 gehi 356. Hoia direlako 200etikan 756ra falta direnak. 311 dagoeneko igo dituguna dira, 356 gehi 60 izango dira 216 gehi 9, 225.